Jauna, konpon bidea orain. Cuadra, sobrón, queremos solución. Cuadra, sobrón, queremos solución. Cuadra, sobrón, queremos solución. Cuadra, sobrón, queremos solución. Hala nola, ikastetxeetako garraioa, jantokiak edo sukaldeak, enpresen kudeaketa, txarraren ondorioak eta Jaurlaritzaren kontrolik eza, Euskal Eskola Publikoko ikasleek eta familiek ordaintzen dutela beti. Iruditzen zaigu bi aldeak ez direla benetan jabetzen egoera horrek familien dakarskien ondorioez. Taksiak eta etengabeko mesedeak ez dira doainik ateratzen. Ez da lanean berandu iristeko, edo goiz irteteko aitzakiak ere ez. Egunerokotasun hau jasan ezina da. Egoera hau konpon dadila exigitzen dugu. Eta horrela izan arte, protestekin eta mobilizazioekin jarraituko dugu.